Gaur hemen irakasleok Palestinarekin kide gisa agertzen garenok Nafarroko haur hezkuntzako, lehen hezkuntzako eta bigarren hezkuntzako irakasle talde zabal baten izenean hitz egiten dugu, eredu guztietan eta ikastetxe publiko zein itundetakoak. Nafarroan ia 700 irakaslek sinatu dugu genozidioarekin bukatzeko irakasleok Palestinarekin taldeak egiten dituen aldarrikapenak eta eskaerak jasotzen dituen manifestua. Gure abiapuntua hau da, hezkuntza ezin da genozidio baten aurrean neutrala izan. Irakasleak garelako, ardura berezia dugu Israelek egiten duen genozidioarekin aurrera jarrera irmoa eta sendoa erakusteko. Haur eta gazteak ezten ari gara, eta gure ardura etikoa da. Eta ideia hori oso harri utzi nahi diogu Nafarroako gobernuari, hezkuntza departamentuari, ikuskari zein zuzendaritza guztiei. Azkeneko egunetan Israelek eta Hamasek Ameriketako Estatu Batuek bake prozesua deitzen duten proposamen horren lehenengo faserako akordioa adostu dute. Herri palestinarrak hautatutako erabakiak errespetatzen eta babesten ditugu. Eta era berean badakigu su-eten hau Palestina askatzeko beharrezkoa urratsa baino ez dela. Israelek herri palestinarrekiko legez kanpoko okupazioarekin jarraitzen du. Eta guk Nafarroko irakasleen kolektiboak mobilizatzen jarraituko dugu eta gure gobernuei Israelekin mota guztietako harremanak eteteko eskatzen diegu. Palestinako herriak sendo behar gaitu bere alboan, nazioarteko zuzendabidea errespetatzeko aldarrian eta hezkuntza komunitatea eredugarriak izan behar du. Hala, ezinbestekoa da sektori guztietan greba orokor bat egitea.